Kaixo eta ongitorri jakindunera. Gaur, ioi elektroi metodoa reakzioak deitzeko ikusiko dugu. Hemen dauzkagu jarraitu bat ditugun pasoak, eta hemen azkenen ipini dut bakarri eremu hasia eta eremu basikoa, zeren eta reakzioak deitzerakoan kontuan hartu behar dugu eremua hasidoa baden, ala, basikoa baden, ze deitzeko metoda aldatuko da. Orduan, beste bideo batean eremu hasidoan ikusiko dugu, eta beste bideo batean eremu basikoan nola egiten den ikusiko dugu. Orduan, bideo honetan lehenengo lau pasoak ikusiko ditugu. Lehenengo eta bain, erreakzioa modu ionikoan idatzi behar dugu. Salbuespen batzuk daude, hau da, konposatu oxigenatuak ez dira banatzen, eta konposatu diatomikak ere ez. Hau da, oxigeno, hidrogeno, nitrogena eta konposatu halogenatuak diatomiko bezala badaude, horrela geratzen dira. Orduan, ioietan banatzen badugu, jodoa, jodo bezala geratzen da, azido nitrikoa geratuko da protoi bat eta nitrato ioia, azido ionikoa berriro ere protoi bat eta jodato ioia, nitrogeno monoxidoa horrela geratzen da, eta ura ere horrela geratzen da, ze konposatu oxigenatuak dira. Orain, oxidazio zenbakiak idatzi behar ditugu. Orduan, konposatu diatomiko bat daukagunez eta ez duenez karga, oxidazio zenbakia 0 da. Kasu honetan, karga plus bat denez, bere oxidazio zenbakia plus bat izango da. Eta kasu honetan, oxigenoaren oxidazio zenbakia beti minus bi izango da. Orduan, nitrogenoarena kalkulatzeko egingo dugu minus bi bider iruz, hiru molekula oxigeno daude, da minus 6. Molekula osoko karga minus bat denez, minus 6tik minus batera heltzeko ikusi behar dugu 6 karga izan behar duen nitrogenoa. Hau da, kasu honetan, plus 5. Berriro ere protoia plus bat. Jodoan hemen nitrato ioian bezala, oxigenoa minus 2 izango da, eta jodoa plus 5. Nitrogeno monoxidoan oxigenoa bere minus 2 oxidazio zenbakia, eta karga 0 izateko nitrogenoa plus 2. Eta uran, oxigenoa minus 2, eta hidrogenoa plus 1. Orain, oxidatzen eta erreduzitzen diren konposatuak identifikatu behar ditugu. Oxidatzen direnak, oxidazio zenbakia gehiagora joaten da. Eta erreduzitzen direnean, oxidazio zenbakia erreduzitzen da. Orduan, ikusi aldugunez, hidrogenoa plus 1 dauka, plus 1 erraitzen du. Jodoa, 0tik 5 doa. Orduan, oxidazio zenbakia gora egiten duenez, jodoa oxidatzen dago. Eta nitrogenoa plus 5tik plus 2 joaten denez, hemen erredukzioa daukagu. Eta gero, erdi erreakzioak idatzi behar ditugu. Zer erdi erreakzio? Oxidazio eta erredukzio erdi erreakzioak. Oxidazio erreakzioa izango da. Jodo diatomikotik jodato ioira joaten dela. Eta erredukzio erdi erreakzioa nitrato ioitik nitrogeno monoksidora. Urrengo bideoan ikusiko dugu, hau nola editzen den, eremu azidoan lantzen ari garelako, ze hemen bi azido dauzkagu, eta hori eta gero, eremu basikoan nola deitzen den ikusiko dugu. Hau izan da dena, eskerrik asko ikusteagatik, eta gogoratu sare sozialetan eta webgunean jarraitu jakindun.